Bueno, ni Komite Internazionalistetan ibilia naiz eta Palestinan ere egona naiz lehenengo intifadan. Eta, bueno, interesaban un gaiarekin, baina azteko ez neukan pentsatuta alako liburu bat itzultzea. Baina oporretan, sortatu zitzaidan, liburu hau irakurtzea, eta asko gustatu zitzaidan ez, ba, pentsatu nun, igual egingo nula. Ta Euskal Herriera itzultzean, ikusi nun egilari egindako elkarrizketa oso interesgarria, eta horrek ja esan zidan, bueno, hau seinale bada, egin behar duzu, uri proposatu nion, eta ontzat hartu zuten, eta hori jarri nintzen martxan, urriaren 7ko erasoa, baino lehen. Eta gero, pentsatzen nun, ba, lasai egitea, baina hori ikusita eta gertatzen ari den sarraski, Israelen aldetik gertatzen ari den sarraskia ikusita, ba, erabakin nun azkarrago egitea eta gurekin batera garai honetan argitaratzea. Bueno, egilea akademikoa da eta liburuak ere badu hori, ez? Akademiak ematen duen sakontasuna eta analizirako gaitasun hori, baina egilearen asmoa eta ondo islatua dago liburuan da, gaia zabaltzea eta eztabaidarako baliagarria izatea, ba, eztabaidatzeko ondo ezagutu behar delako historia eta historiatik ikasi behar delako. Eta orduan, egileak aukeratzen ditu momentu historiko batzuk eta momentu horietan txiriko horretzen ditu bere familiaren historiak eta puntu horietatik nolabait fokoa zabaltzen du eta beste kontu batzuk aipatzen ditu. Horrek ematen dio liburuari kontatzeko modu originalagoa eta ez liburu akademikoetan izan den kontaketa astun hori, ez, baizik eta beste moduko kontaketa bat egiten. Bai, bueno, itzulpena bukatzen ari nintzenean, ikusita ze egoera dagoen Gazan, erabaki genuen egilari eskatzea, eran zezakeen ba, aktualidadearen inguruan. Eta egileak baietz esan zigun, oso modu adeitzuan, zehozer prestatzen ari zela, bidali zigun, apirilaren 28an iritsi zitzaigun, eta zorionez, sartu izan dugu, argitalpen honetan azken hitz hori.